mila bederatxereon da irrogeita bi ondiego bergizez eko txarkoagako hauson eskoli berri bat sortzen du. Mila bederatxereon da irrogeita goz. Lanbide iziketako ikasteka irakasten hasten dira. Zuhurgintza, mekanika, metala eta automazioa. Mila bederatxireun eta irrogeita mami arbolantxa kalean gaur egongo arbolantxa zentroa eraikintzen da. Mila bederatxireun eta laurogeita bost. Premio berezi du ikasleak erantzuna emateko zat programa martxan jartzen da. Mila bederatxireun eta laurogeita bederatxi bide berri bateri hasiera ematen zaio. Eldun entxako bigarren mailako ikasketen kaintza. Mila bederatxireun eta laurogeita amabost. DBH-en premia bereziko ikaslei erantzuna emateko PTA-ren figura esartzen da. Mila bederatxireun eta laurogeita emesortzi. DBH-eko programaren barruan anistazunari bide emateko komplementaria programari hasiera ematen zaio. 2003 DBH singularrearen ezarpena ikasgaietatik tailerretara. Lan ekintzerakin itxarmen bat irakaskuntzak hasten da. 2003 ekel erakundearen barruan sartzen gara, heziketa profesionaleko eskolen erakunde garrantzitsuan. 2015 eskolako 50 urtea aurrena ospatzen dugu. 2017 DBH lekuz aldatzen da arbolantzatik Diego Bergizes zentrua urte berean zentru integral bihurtzeko gara. 2009 zergoakako lehenengo modern art jaialdia ospatzen da. Hau gure eskolako historioa da.